Bukatu berri da zinemaldia eta bertan El Basko filma estreinatu da. Javi Elortegik zuzendu du eta, bueno, Zinemira zikloan estreinatu da eta tartetxo hartu dugu txapaldizkarien Javirekin hitz egiteko. Aupa. Aupa, gaixo. Bueno, nola jaio zen El Basko? Nola jaiotzen da proiektu hau? Proiektu berezia da filma. Bai, bueno, neuaz beti idazten dauena, neure bazkide dana Xabi Zabaleta, Gido Hilaritze, hasi ginen, beti gauz ideiak eta botatzen, eta alako baten hasi ginen kontatzen gure harremana diasporarekin, ez? Eta hasi ginen horrekin, eta egia esan gauza guztiak ateratzen ziren barregarrizek, ez? Eta esan gendu, joda, hemen komedia bat badago, hemen badago zerbait itxeko, eta, bueno, horre geratu zen, Xabi hasi zen idazten, gero beste Gido Hilari bat zartu zen barrura bebai idazten, Arantxa Kuesta, eta horrela hasi zen sortzen hau. Gero hortik aurrera, bilatu behar duzu finantzaketa eta hori dena. Bueno, El Baskok Mikelen historia kontatzen digu, ez? Bere bizitzatik, ihes egin nahi du, Euskal Herritik, pizka bat, ez dagoelako momentu honean, eta Argentinara egiten du bidaia. Sare sozialen bitartez, bere lehengusu bat edo osaba bat, ez? Batek proposatzen diolako lan bat, ez? Hola biatzen da, ez? Zuk zuzendu duzu filma, aipatu bezala, eta Xabi Zabaletak eta Arantxa Kuestak idatzi dute. Elkarlan handi bat da, ez? Azken finean, aipatu duzu finantzaketa, eta, karo, proiektu hau handia da, Euskal Herrian abiatzen da pelikula, hasten da Mikel bere herrian, baina Argentinara doa, eta pelikula ia osoa Argentinan gauzatzen da. Bai, hori, lehen esan dutxuten moduen idatzi gendun, eta gero egiz esan hor geratu zen, kajoi baten zartut da, ez dakit, urte pare bat igual. Eta, hor dago hori, eta zinemaldizak antolatu zauen, holako, encuentros con productores argentinos, con la industria argentina. Eta orduan esan gendu, venga, guazen bertara, eta ia norbait aurkitzen dugun... Norki interesa duen, ez? Junginen bertara, eta onginen argentino batekin, eta, utzi, hotelera jungo naiz, irakurringo bat, os llamo. Eta ditxu zauen esanet, que le encanta, eta egin nahi dula. Eta horrazten da aventura, ez? Eta horrazten da aventura. Eta hori argentino batek esan dizu, me encanta, quiero hacerlo, esan dizu, bale. Ondo dau, lehen pauzu ondo dau, bai orain diro guztiz lortu bidez. Eta hortik, hasi ginen, gero bera Mendozakoa zan, gero elkartu ginen beste produktore batekin Kordobako probintziakoa, eta horaz izan sortzen, eta bukatuta zegoenean finantzaketa, euren artean eta gure artean, diru laguntzak eta danak lortute, esan gendun, orain bai, hasi gaitezke, pelikula sortzen. Martxoaren 2020 martxoan, bagoaz. Eta martxoaren 13an, pandemia. Hortxe berriro kajoira. Hortxe berriro kajoia, izan gendun, ostra, hau kostadan beste gaz, ezin da kajoien geratu. Goazen jartzen data bat. Venga, en plan segurola esan gendun, iraia jarriko dugu. Gero konturatu ginen, pandemia iraian jarraitzen zuela, eta azkenean junginen, iez junginen, uztailaren 25ean, atera nintzen hemendik. Eta ginen bertan, 3 hilabete urrir arte. 3 hilabetetan grabatu zenuten, eta ia pelikula osoa gertatzen da Argentinan? Bai, 5 aste rodajia da bertan, eta hemen aste bete. Eta orduan egon ginen 5 eta beste 5 edo 6 bertan prestatzen. Nola izan da hango sortzaileekin, hango ekipoarekin lan egitea? Suposatzen dute hangoak zirela, ez? Bai, jente guztia zen hangoa. Hemendik junginen, lehenago junginen argazki zuzendaria, Jon Sangroniz, nire laguntzaile, zuzendari laguntzaile Telmo Esnal, eta ni junginen, hirurok. Eta gero etorri ziren Joseba eta Itziar Aizpuru. Eta beste dena bertakoak ziren. Eurekin ondo, beste... ez da herrialde erreza, diru aldetik eta arazo handizetako oso inestablia da, ekonomikoki. Argentinako ze puntutan grabatu duzu? Egon ginen Kordobako probintzian eta Mendozako probintzian. Kordoban zegoen dago herri bat deitzen dena Villa Maria, eta hor dago Kriston zentro basko bat. Eta orduan... Hori da pelikulan agertzen zaiguna? Ez, hori gero dau hortik, hor jarri gendun gure basea, eta hortik gero nik bilatu neban beste herri bat, Morrison deitzen dana, handik ordu erdira,
Ze ni asmoa zan hori, ez? Gure protagonista iristea Argentinara, baina... Argentina profunda, esaten dana, Argentina edo? profunda, inor ez dauena, western bat. Herri oso, ez dakit, zirrararen bat sortzen dizu, polita baina aldi berean... Bai, bako herri txiki bata, ez dakit, 1000 edo 1500 biztan leukiko duen edo ez. Eta hori ez, hori nahi neban nik sentitzea berak bertara iritsi eta esan nora hosti etorri naiz. Bai, Mikel, Joseba Usabiagak gorpuzten du, eta aipatu duzu, ez? Itziar Aizpuru ere, personaje potoloa egiten du, ez? Horrek dira euskal aktoreak, ez? Parte hartzen dutenak. Josebara iritzi eta, bueno, Itziarren personajeak badu memoria arazo bat edo, ez? Konta iguzu. Bai, bueno, guk sortu gendun hau komedia baten moduan, baina, klaro, gero diasporari buruz ere beste era batera hitz egin nahi gendun. Eta orduen, edaman gendun, amuma bat bertan egotia, hau da Joseba Usabiaga pertsonaiaren atxitzen arreba, bertala juntzala orain dela 60 urte, eta Joseban atxitxe hilzanetik orain dela 10 urte, bera dago Alzheimer moduan, edo ez dago semi-vegetal edo lan, ez? Eta orduan, bera dago hor, eta Joseba datorrenean bertara, entzuten da, euskaraz entzuten da, da ez natu itzen da. Eta pentsatzen du, dauela, orain dela 60 urte, eta Joseba bere anaia dela, osea, Josebaren anaia, o atxitxe. Eta orduan gure asmoa zan hori, ez? Osea, memoriari buruz kontatzea, pertsona batek memoria galdu duenak, ez? Hori guretzako joko politxa zan, eta nik uste dut funtzionatu duela. Beste gaietako bat ere deserria da, ez? Herritik joan behar izana eta duzun nostalgia, baina personaje guztiek ez dute berdin bizitzen deserri hori, eta pelikulan hori oso argi ikusten dugu, ez? Bai, batez be deserria hori bizitzen dago gure pertsonaiak, hemendik alde gura egin, hemen ez daukaia ezer, zeukan guztize txarto atera datxo eta alde gure dago egin, eta gero bertara llegaten da, ez? Motxila guztize beran arazukaz beteta, eta bentsaten dago beste mundu puntara junda dana konponduko dela, ez? Eta geroan badauz beste pertsonai batzuk, bere zandarize eta holan, erakusten txona beste ikuspuntu bat, ez? Erakusten txo arazuek zeugaz duzela, naiz eta beste puntara joan horrek zeu konpondu bizula. Alzala esan oso zoriontzu edozein herritan, eta berak ematen dio puntu hori, positibidade hori, eta Josebak, naiz eta hasieran, Mikel, gure protagonistak, naiz eta hasieran pixka bat, decepzionatuta edo buelta gura dugu egin, gero azten da, ikasten beste bizitzeko era bat, ez? Iristen den momentu horretan, hor bai dagoela pelikularen tarterik eta humoretsuena. Bai. Nik uste dut, publiko askok humorez hartu zuela, ez? Iristen da, eta, Mikel ez da iristen Argentinako edozein herritara. Euskaldunez jositako herri txiki batera iristen da, eta ez du sinisten gainera. Ez, herri txiki batera llegaten da, eta ez dago inor kaletik, eta jentia dauen lekue da, hori ez, Euskaldun tokize, Euskal Etxe bat. Eta, Eta Euskaldunok egiten ditugun gauzak egiten dituzte, bertsoak, irakurle txokoak, eta Eta horrela dira, guk idatzen gendun hau, gero joan ginen 2 aldiz lokalizatzera, eta gidoia beti idazten gendun berriro, gure gauza gertatutako gauzekin. Abira. Zetakoan, zoaz, bazkaltzen duzu eurekin, eta, y ahora vamos a cantar, pero que canten, tenemos vascos. Nik ez dakitxela, beste. Pues a bailar, que no se bailar. Zelan ez dakizu, eta eurek azten dira dantzan, eta besten, eta supaina hobeto dakiz. Egiz esan, naiz eta euren atxitxek edo bizatxitxek izan bertara junzienak, alegindu diez generazio geure tradizioek eta pasatzen, kontatzen eta hori mantentzen, eta hori kriston meritu da. Baina, humore puntua badu, baina pelikulak ere badu bestelako gai batzuk, ez? Deserria aipatu dugu, baina ez hori bakarrik, ez? Romantikoa edo maitasuna ere badago, ez? Bai, Mikel juten da bertara, hemen
beste gauza batzun artien, neskak utzi dauelakoan, ez? Eta han dau bertatik deike bai, kontesta gailuen, erantzun gailuen, entzuteko neskaren ahotsa, eta ezin jaztu, ez? Ezin jaztu, eta ez duzuneko azten gauzek ezin duzu aurrera egin. Ezin duzu aurrera egin. Eta orduan, bueno, honekin zaindariarekin, erakusten dio beste gauza batzuk, eta nola ez, maitasuna be agertzen da hortik. Joseba Usabiaga eta Itziar Aizpuru euskal aktore ezagunak parte hartzen dute pelikulan, baina badaude aktore argentinarrak, ez? Eduardo Blanco eta Inés Efron, nola izan da eurekin lan egitea, guretzako ezagunak izan dira, baina... Bai, bueno, Eduardo ezaguna da hemen, el hijo de la novia, eta hain zuen, eta guk ezagutzen gendun, gero berak bera Madrien bizi debe bai, eta orduan ni juten nintzen Madriera, berarekin ensaiatzen, gero pandemia etorri izan, eta orduan prozeso luziagoak izan dira. Inés Efron ere guk ezagutzen gendun, zinemaldizan bai egon zen pelikula pare batekin, eta guk ikusi gendun, bai Xabik eta nik. Xabi gainera oso gustukoa zeukan, eta pertsonaiak ere Inés du izena, jakin baino lehen Inés izango dela. Eta orduan ezagutzen gendun, eta gero beste Eduardon aizpa, hori da eskaintza bat Argentinako produktoreak eskaini zidaten niri, esan ez joa ondo da, egin frogatxo bat, eta hain froga bat, eta ikaragarri izan zen. Egiz esan, eurek aldan itxie beste erabata. Euskaldunek eta hemengo aktoriak oso fidelak dira testoara. Bai, entzun nizun elkarrizketa batean, grabazio egunera joan, eta Josebak bakarrik zekiela ondo testua. Bai, azkanioko egun balenago, lektura egion, eta Joseba bakarrik bestiak bai, baina hor, azalien, eta ni esaten, ostra, baina... Hori nervioso ipinu behar du, urruri jarri behar zaitu. Bizarrazten gara rodatzen, bai, ¿qué pasa? Está mal. Eta bai, horra. Eta gero honek oso ondo testua deramate hemendik, eta dago, ez dakit, arrespetua edo norbaitek idatzi du, lan asko dago elkarrizketak idazten, eta bestiak beste ikuspuntu bat dago, da eurek zentzua badakate, eta gero testua botatzen dute gutxi gora bera. Gutxi gora bera, beti ondo, baina eta nik esaten eban, a ver, vamos a hacer otra vez, pero ¿por qué? ¿Qué pasó? ¿No dije la letra? Dijiste la letra, pero dije lo que vos querías, sí. Claro, askotan, zu hormen peso horrekin, eta nahi zue bai, azkenengo oina ondo botatzea, beste aktoriak, erantzuteko azkar, eta orduan, hauek dira mesilakoak, ez? Egon behar zara erne bestela tita itzentxu. Beste protagonistaetako bat, gure barik edo, Bermeoko Madalenak dira. Ze garrantzi hartzen duten, ez? Bermiotarra izanik... Bai. Egiz esan, oso histori politxe da, amuma esnatzen danean, da Madalen bizpera, eta orduan Mikel izaten dio, zu aurten ere, neuaz etor bizara, eta orduan, herri guztize batzen da hor amumari laguntzeko, eta jarraitzeko, amuma esnatu egin da, eta medikoak esan dauena da, síganle la corriente. Síganle la corriente. Hemen aurrera inbidez. Hau esnatzen bada, de repente, igual sorpresa bat edo sustu baz berehala hilingo da. Bai, eta dena jarraitzen dute. Eta orduan dana jarraitu behar dute. Eta orduan, pieza hortan, Mikel oso importantea da. Argentino guztiak izaten diote, zu hemendik ezoa signora. Zu hemen egon behar da. Eta Mikel izaten du, azte bete ongo naiz. Baina, gero, azten da ere, hor sortzen dira, gero, harremanak eta amumakin, Mikel entzat nik uste dut oso bidai emozionala dela, importantea, ze azkenean beste puntar arte juten zara, eta azten zara ezagutzen zure familia eta gure ohitura. Zure herria, bebai. Zure herria, bebai, eta orduan hori importantea da. Euskal Herriari eginiko keinuz beteta dago pelikula, ez? Publikoarengan pentsatuta, nori pentsatuta dago guzti hori? Gu beti pentsatzen du publikoaren gana, ez? Jutia eta emozionatzea edo barreitzea. Eta gero hor mugitzen dugu gure armak, ez? Nik uste dut, elkarrizketa askotan adibidez, katalanak eta, batez katalanak esan didate, zuena deigarrize da, daukazuen errestasuna zeuen buruari buruz barreitzeko.
Guk Katalunian ezin dugu hori egin. Uste duzu hola dela? Nik uste bai, bai. Nik argi daukat. Bueno, ba hori oso sanzungarria da, ez? Bai. Gu geure buruari buruz erraz hitzen dugu. Igual beste bat badator gure buruz hitz egiten, hori beste gauze bat da. Agian igual. Baina guk, ja nik uste dut ohituta gaude, programak eduki gendun, bai asemanita eta horrek oso ohituta gaudela. Eta hori beste inon ez da hitzen. Eta orduan hori kanpotik bai hartu dutela, ez? Osea, gure protagonista lehenago esaldia esaten dagoenean gorrotu dut Euskal Herria, Katalan batek esate, nik ez dut ikusten pelikula bat Katalunian horrela hastia. Eta hemen zineman inor ez da... Ez, barre egiten duzu. Barre egiten da. Aldi berean ulertzen duzu pertsonaia. Hori da. Eta orduan, hori izaten du eta jentia barre itzen dago. Bai. Zergatik ulertzen dagoelakon ze egoeretan dagoen pertsonaia. Eta esan erraza Joseban pertsonaia, zein bidau, barre egin jenteari, bera oso konteniduta egon da. Eta oso serio. Oso serio eta minduta egotia. Eta, bueno, hori izan da gure lana, ez? Hor Joseba mantentzea sokakin hor lotuta. Karo, ez? Bai. Bera ere komedia egiten bestera batean ohituta dagoelako. Hori da. Bueno, Zinemiran estrenatu eta posik gainera estrenaldiarekin, ez? Bai, amestutako pasi izan zen. Jente guztize barreka, negarrez, guk pentsatutako lekutan, beste leku batzutan pentsatuta zegoena, bueno, hemen barre, edo hemen negar, baina berehala ezin dugu jentea negarrez utzi eta txiste bat sartuko gu eta buelta negarretik malkotik gora. Bueno, kriston arreri izan zen, eta gero koloki batera gainenien, baina hori izan zen, laretxe hor altxatu ziren argentinoak, eta ganea politxe izan zen, ze koloki hortan, askotan dia galderak, jode, musika segatik erabiduzu hor, edo hone plano motak, edo koloria, eta hauek altxatu dira, kontatzen pelikulak zer eragin dion. Eta hori da, bueno, niretzako zerik politxena. Zinemaldia baino lehen ez zeneten pelikula erakutzita? Erakutsi neban hemen, golnetan, beti daukagu pase bat esponsorak eta itxeko, baina 10 pertsona egon ziren. Gutxi da hori, testeatzeko ez. Eta ganea esponsorak eta beti doaz, horrek serio doaz, eta horreri barre itxia, ez da erreza, baina politxa juntzan. Baina guretzako testa izan da Zinemira. Bueno, orain dator beste testa, ez? Orain dator benetazkoa, zinemaldizan jentazko alde dago, zinemareto guztize beteta dauz, guk ere kursalean egon ginen, 600 pertsonako areto baten, dana beteta, hori izan normala gaur egun. Eta orduan benetazko orain dator, benetazko froga. Gainera, ez dakit nola joango den euskaraz, karo, pelikula gaztelaniaz da, baina badu tarte garrantzitsu bat euskaraz ere. Amuma eta loba edo euskaraz jarduten dutelako. Horrela joango da, versión original horrela izango da, dauka uneko 30 euskeraz eta 70 erderaz, eta horrela joango da. Euskeraz doana azpitituloekin joango da, eta bestia erderaz. Eta Argentinan estrenatuko duzu, Eukiko zue gogoa, Ni kristona. Diasporak nola jasotzen duen pelikula, Kristonan, daude danak zain, ia noiz estrenatuko dan, baina guk hemen estatu mailan eta Euskal Herrian daukagu kontrakorriente distribuidore moduan, kanporako internazional daukagu Filmax, eta Filmax hasiko da hori mobitzen. Nik ez dut uste aurten izango denik, denbora pasatu beharko da, eta, ez dakitxia, lehenoko 3 hilabetetan edo 2023an botatzen badugu, oso ondo, nik kriston gogu dakot Argentinan ikusteko. Eta asmoa da bai Filmaxekin hitz egin da, bai Argentina, bai Latinoamerika gehiago, eta estatu batuetan ere iristen bagara. Bueno, zinemaretoen realitateaz ere hitz egin nahiko genuke pizka bat jabizuego zurekin ere, uneko 50 berrogeia barkatu jeitzi omen da zinemaretoetako ikusleak. Hori zinemagile batentzat kezkatzeko modukoa izango da, ez? Bai, gogorra da, ze azkenien zure lana guk erakutsi dugun moduen Zinemiran, zinemaldizan jente guztia beteta edo sala batera etorri eta oso jente gutxi, ez da bardina. Ganean ikuste dut dala pelikula bat,
komedia da, eta beste ikusten zuneko barreka zeue irrifarra ateratzen zaizu, malkoekin ikusten zunean malkoekin, eta horre beti lagundu itzen dau. Eta lehen esan duguna, telebistan da etxian oso komodo gaude gauzak ikusten, eta pandemiak, bueno, ohiturak aldatu indau, ez? Baina nik uste gero zinera zatuzeneko pelikula ikusten ezatezu, jode, ez dako zer ikusirik. Gainera, suposatzen dut, zinemagagileok egiten duzuela pantaila handian ikusteko, ez? Bai. Horrela sortzen da, ez? Horrela sortzen da, bai, azkenien, bueno, teknika eta berdina da, baina ez da berdine jakin zelan konta gauze bat, pantaila handizen ikusteko edo mugikorran ikusteko, ez? Osea, ez dakit plano handi bat egin, pantaila handizen ikusteko ondo dau, baina gero mugikorran ikusteko, hobeto da plano txikizetan joan, edo desberdina da, eta gero dana, soinue, dana, desberdina da. Nik hemendik animatzen do jentia zinema aretora juteko, eta elbaskorekin hasten baldin badira ohitura horrekin, hobeto. Askotan entzun dugu, azken urteetan, Euskal Zinema loraldian dagoela. Bai. Ze iritzi duzu horren inguruan? Bai, nik uste dut, bai, ez, osea, ikusi dugu, aurreko zinemaldizetan be egon dizela produzio euskaldunak, Goiatan be azkenengotan, bai Moriartitarrak, handiakin, gero Latrenitxerakin, orain zinemaldizan Zuro egon da be bai, Donostiarra, nik uste dut, bueno, sekzio ofizialean egon da, nik uste dut punto-puntuan gauzela, industria asko dago, eta horrerianari irten bide emon bidatxo, eta itxin bidatxo jente guztizari gauza kontatzen ze badago, talento asko dago hemen. Baina pelikula batek zenba denbora tardatzen da egiten, ideia hasten denetik? Pilo bat. Guk igual 8 urtero bai daru elbaskok hasi ginenetik atera danara, eta prozeso oso luzieti ez. Oso luziek eta bitartean janin bizu, eta beste gauze batzuk itxen hon bizara. Bai, oso prozeso luzieti. Orokorrean pelikula guztiak. Bai, ideia sortu, finantzak eta bilatu, gero rodajetik nik orain urtebete ingo dut, eta orain dela 4 hilabete amaitxu pelikula, gero aurkeztu, noiz aurkeztu, estrategiak, non azaldu, non ez, gero ze plataformatara joan ez, bueno, oso prozesu handia da. Eta luzea. Bueno, aprobestuko dugu eta ikusentzulei ere ezan, elbasko zinemetan izango dutela ikusgai, eta joan daitezela zinema aretoetara, ez? Eta gustora sartuko direla, eta gustora guaterako direla. Hori seguru. Bai, Abi, eskerrik asko. Zeberi, agur. Zein bidot, irakurri eta erantzun. Zuzendarieri, aktorei bezala galdetu behar diegu, zinema edo telebista. Bueno, nik telebista injot beti, zinema nire bigarren pelikuli da, prozeso desberdineti ez, eta, bueno, kontatzeko igual era desberdinepe bai. Urrengoko proiektu ez zein guztako lekia esatie, esango lekiot zineko proiektu bat. Donostiako zinemaldiko film, eta zuzendari gustokoenak. Donostian ikusi duten pelikulari politxena da Elbasko. Zuzendari zebe oso ondo dau, eta urrizaren 7 aurrera ikusiko dozu edanok, eta esango estazu egize dugu zurredan. Definitu Zorion Perfektua. Zorion Perfektua nire lehenengoko pelikuli izan zen, guztiz desberdina, hau komedia da, oso feel good, eta bestia tinte politikoa zeukan. Eta Euskal Herrian politika sartzen duzunean ez da pelikula baten moduan ikusten, baizik eta ikusten da beste era batera. Ni gustora geratu nintzen, eta zinemaldizan egon nintzen bebai nuevos directores sekzioan, eta oso gustora egon nintzen. Eta 12 urte gaztiagoe nintzen bebai. Elbasko filmeko Mikel protagonistak bezala, arazoi ies egiten diezu, ala aurre egiten diezu. Ni pentsaten dut aurre egiten txatela, da pelikularekin behikasi dut ez da merezi mundu beste puntora jutie arazu konpontzen. Azkanien arazuek zeugaz du, ez leko batetik bestera. Aurre inbidatxo beti arazueri. Filmeko protagonistak bezala, fidatzen zara soilik sare sozialetatik ezagututako jentearekin,
Ez naiz fidatzen, ze azkenian sare sozialetan jartzen zuna da, zeuk guzuna jentiek ezagutzi zeurie, eta zu hori be bada zeure parte bat, bai ez da dana. Gauze txarrak edo gauze tristiek ere badaukagu eta hori ez dugu kontatzen. Ez da ez naizela fidatzen, baizik eta ez dala hori egi guztiz ez. Orain buelta eman eta El Argentino pelikula egingo zenuke, bai, askotan pentsa du, argentino bat zelan datorren ona eta zer topaten dauen, eta askotan pentsa du bai, gure pelikula frankizia bat izan aldala, ez? Bai argentino bat ona etorri, edo bai irlandez bat estatu batuetara nola junzan, edo bai italiar bat nola junzan Argentinara, nik uste dut hori dakala gure pelikuliek, nahiko gehi internazionala dela, unibertsala. Eta gustura egingo zenukeena, amets egitea zilegi da. Gustora egingo nukena. Ez dakit, gustora, ni gustora nau, dakote lanbide oso asko maite dut, ondo doa, eta ni familize begaz oso ondo nau, osea, naue moduan geratzi manai, gustora nau. Badakit, erantzun oso euskaldune dela, argentino batek guztiz alderantzi izango denuke, eta hau da, euskaldun baten erantzune. Eta amaitxu da, hau zen dana.